Kaixo launak, eguerdion, behitu zet tresna proposa dakaten, sukaldian ibiltzeko, ezinbestekoa. Bakizu ezertako, jende petardo asko ibiltzea sukaldian, eta bakizue, gauza lapurtze izkigu eta amorrara zitegea asko, hala da. Behitu, hemen daka, eta badi joa gazta, mekatxiz lamar, jende astun hau, alde mendikan. Eta ikusten dezuen bezala, gauza askoz gehiotako balio, zanpatzeko, lusatzeko... Konturatu, hau patinete dute salda. Eskit bada. Gauza askotako balio honek, Hemen txezosek iribiltzeko, wasabila mamila ateatzeko, maia ez erretzeko, baina gure gaurko gonbidatuak, Julen Arizmendik, beste zehozertako erabiltzeu patinetia. Jauna, etorri aionea! Zer moduz? Ongi, etorri! Dena ondo? Dena ondo, zelan zeu. Jari, pusketa gutxian da ia tabla gainea igoaiz, Hemen itzikoet. Bueno, zudakazu eskola bat Bizkaian eskeitan eta zeu zen berezi jadek, ezta? Ez garrunta, ezta? Bai, Gernikan gaude eta Daibai deitzen da. Daibai deitzen da, eta ze eskaintzen dezue, eskeitaz gain? Azkenean eskeit eskola bat gara, bai, mote dutzagu pizkatzu buelta bat, eta saiatzen gara eduki ezigarriak, eta bebai barneratzen geure eskoletan. Ze hona, Julen, zukalden zemuz moldatzea iz. Bueno, moldatzen naiz, zeu zer. Ni zeu zer moldatzen naiz. Ingo jala, sierra ehar bat, eakutziko jatiten, ikusiko xamurra, eta zuk eakutziko jazu trukiton batiten. Bai, Kusi, launa, gor gelditu, saio, bikaina atorreta. Bueno, lagunak eta Julen, garatuko izuet pausuz nundik noa bilgo gehan errezetakin, bale? Ingo deu errusiar xerra bat. Dala, esango behun bezala, almondiga bat bezala da, aragi xetua, ondo aberaztuta, baino xerran ingo deu. Eta ingo deuna da, bai, tipulinak eta baratzuria ondo gorritu lapikuan, gehitzeko aragilai. Gatza eta piperrare bai botako diou, beste alde batetik bai hemen ingo duguna da, iskinak enduko jau eta hogin mamila esnetan jarriko deu xamurra gelditzeko, soberan dakan esniak enduko jau, eta aragilak inaztuko deu, arrautzak bai botata. Ingo deu almondiga bat izango bazan bezala, baino xerran ingo deu. Oso biguña balin badago masatxua, hogi xetua pixka botako jau gorputz pixka hartzeko, eta gero ingo deuna, hogi xetutik pasa, prejitu eta plateraratu, baino bi gauza ingo izkio lagungarri. Bat ingo jau, gazta krema bat, hemen dazkaula tipulatxak, zurituko ditugu, ondo garbien erregoziko ditugu, eta gero bertan botako dugu esne gaina, eta bi gaztan mota urdina eta krematua. Hori utziko duzu galdatzen, eta gero gure xerran gainetik botako jau. Eta hori gutxi balitz, hor dakau tipula, tipula, arrautza, txitxirio irina, eta gari irina. Ingo deuna da, arituak moztu, irin normaletik pasa, gero arrautzetik pasa, txitxiri irinetik pasa, eta prejitu. Eta baitare plateran jarriko xio, ados? Izel. Ona, eta gero flip batzuk ingo izkiau, Darateriko ingo, ados? Nik egia esan, rampla baten aurrian jaio naiz. Argina nabak izun da, argina no, eta gor onduan jaio eta beti rampla arreuki dugu. Ni nahi inoiz ona izan, ni izan beti muturreko garte zituna eta... Baina hor duen, ez da? Ondan izan, ondarbolak iten da, hola. Hori bai, baina patinetian mekatxiz la gorroi da. Kirol gogorraek, Bai, bada. Golpek hartzen da, baina aldi berian polita, Oso polita. Bueno, ingo deuna da, lanian jarriko gehan, zuga dibidez tipula txauek zuritu, bale? Haudek tipulina txiki bat izango baliz bezala, buztanak endu, txortenak endu, labanak ordazkazu, eta gero txikitu ingo du, bale? Eta horak azu sakarrontzila behian, bale? Oso. Venga, hoi zure kontu eta ni tipula eta batzu jakit. Eta bueno, kontatu iguk, esan dek Daibai, ezta? Gernikan daun proiektua indezuena. Urdaibai moduan, ezta? Bale, Urdaibai moduan, oso ondo. Eta zer dek, bazekit eskeite eskola badek, nola identifikatzen dezu ezuek? Ba, eskenan eskeite eskola bat gara eta espazio bat sortu dugu, eskeipar bat egin dugu, estarita dagoena. Eta bertan eskaintzen ditugu,
skate ikastaroak, ezta? Edo zein adin eta gaitasuneko pertsonentzat, ezta? Eta hor bertan barruan, Julen, ze topatuko dugu bertan? Ba, azkenien skatepark bat daukagu behian olako rampa luziak, gero piramide batzuk, eta bebai kurbadun kuarter bat. Vale, olatu Eta bat gero izango bazan bezala, gero ezta? goiko parte bat daukagu, eta hor mini rampa txikitsu bat daukagu bebai, sartunda. Bikain. Ze Eta pertsona azkenean egurrezkoa denez, aldatu egurrezkoa daiteke. da? Bai. Segur mota, hor badakit urkiakin iten dala asko, urkiakin. Urkia, abedul. Azkenengo kapa urkia, bai. Bai, esateko oso gogorra dala, baina aldi berian xamurra, Kapa ezta? ezberdina, ezka. Bai, kapa ezberdinak. Vale? Eta, zesan behar nizun, ze jendentzako dao bideratua? Ez dakit gaztetxoak eskolatik jute zaizkizun, o udalekuak iteko, o pixkadanetik, o zerta bideratzen dezue? Geure eskola izatez dago bideratuta skateaz ikasi eta skateain bitartez ondo pasan nahi duen edonorentzat. Bikain. Edo zein adin eta gaitasun izan da. Eta, bueno, saiatzen gara egokitzen ez, saio bakoitza, adin eta, bueno, antolatzen ditugu saio desberdinak. Ordan goga dituen edonorentzat azkenean. Ez que gaina skatea gertatzea da pixkat surfa bezala. Ez dezu bihar nivel bat, ekipo futbol baten danak berdin jolasteko baizu. Bakoitza bere nivelakin, goxatzen dik bereera, eta esaten dut, da zure kontra bezala, ezta? Egunero pixkat Eta bestiekin. Bai, bestiekin, baina, bueno, Bai, pixkat guztiz. kurba hobeto-in, onlia ondilagoa-in, baina norbea antzako da, ezta? Ez duzula ez irabazi behar, ez? Ondo pasatzeko. Horiek, ez da hola Bai, guztiz. pike, da pike sanua, ez da hola... Guztiz. Ze ona. Ulertzen duzu, Gustatzen zaiz. Eta gaina esatean bezala, guain gertatu dana, bai, bueno, surfa, nik beti surfa, patinetia, eta lehenozian bizimodua bezala, eta bizitzeko mota bezala, eta guain, nola, kirolak indian olimpikuak eta emate guain ja txapelketa dala dana. Baina hori ez da hola, ez da? Da goxatzeko. Gio, nahi duna txapelketa? Ba, jundadilla, ez da? Hori da. Hori da, jode, zenbat. Gustatzen zaiz. Bai, gustatzen zaizu. Ez que ala, nik asko ikusten detena da, osea, jode, guk etxe azpilan da ikustezu jendia igual, aita hor patinetian, bere semia eta eskurba olain da. Zu hau beste gauzalti izan zan bere garaian, Bai, guzti. Surfare, bai, junda, flowa, euki eta goxatu eta lagungiruan bizi, ez da? Azkenean guk uste dugu egotearekin bakarrik ja parte hartzen dela modu oso eraginkor batean, eta azkenean ulermen horrek edo skate ikusteko modu horrek eraman nau, olako espazio, eskola bat sortzera eta eskola horretan azkenean geure filosofia edo ikusteko, skate ikusteko modua transmititzea. Zona, Julen, eta hau dana, zenekin hau, zentzun artian nindezu, bakarrik etzea ongo tingela hau guztian, ez, bakarrik ez nintzen sartu. Azkenean, neure familiak, neure lenguzu eta lenguzinek, emaziaten aukera ere haien laguntzen bidartez, eta haiek bere parte hartzen dute zentzu batean. Orduan, azkenan proiektu familiarra da. Familiarteko proiektua da. Zenbat lagun zaudete, zenbat zaudete azkenian bertan buru belarri lanian? Buru belarri lanean, Jon eta ni. Zu eta Jon. Eta Jon da zure lenguzua esan dezu? Ez nire, baita justo, baina nire lagunetan lankidea da Jon Mikel. Ados. Bai. Eta, adibidez, nola aurkezten da bertara jendia, ose ikastaro mota ematen dituzuen, nola azten da, pertsona juten da area, eta ze aukera ematen dizkiozu zehazki? Alde batetik daukagu gure skate eskola, ez da, hori txikitu ni bezala, horrela, bai, jun, erditi mosten da gero txikitzen, bale? Bikain. Alde batetik daukagu gure skate eskola arratsaldetan dala, ez da, eta hor ditugu ikastaroak batzaldez, orduan hor, batez ere, bazezkenean, umeak, baina baita pertsona helduak, eta, bueno, eta geuk egiten dugun zerbait da, azkenean, skatean ikasteko mugaren bat edo aurkitzen duen pertsonei eskaintzen diagu espazio eta pentsatzen dugu haien inklusioan, ez da? Orduan, saiatzen ari gara, espazio hori sentikorrak behintzak sortzen. Ona. Eta zein dia, adibidez, eukitzen dituen biharroiek, esaten duen, jope, ez naiz alegin, naiz atrebitzen zeatik ez dakize? Ba, izan daiteke, edo beldur handia duen pertsona batetik, edo gizarteratzeko zaitasuna dituen pertsona batetik, desgaitasun fisiko edo intelektual bat daukan pertsona batera. Azkenean, guk uste ditugu, kirolan parte hartzeko badaudela muga batzuk esarrita daude, ez? Naiz eta lan asko egin den
horiek botatzeko. Bai, bueno, Baina azkenean, bai, gu jartzen dugu besteengan mugak bai, azkenean, no? geu jartzen ditugu, orduan, gure ustez azkenen ikaslei hori transmititzen, ezta? Sentikortasun hori sortzen, hain txikitatik, pentsatzen dugu ekosistema bintzat, baikor bat sortzen dela zentzu horretan, ezta? Ados. Danok parte hartzeko eta danok ondo pasatzeko. Zuk azkenen erakusten badizkiozu umei importantena dela onena izatea eta zera eta Bate bakarri pasako gondo gaina, ikuspegi holan kuantitatibo batetetik, ezta? Ba, azkenean, bueno, geu saiatzen ari gara hori, ondo pasatzarekin, goxatzen, areakun goxatzea eta ondo pasatzea eta lagun girua sortzea, ezta? Bai. Eta zezan behar nizun, desgaitasuna dakaen pertsonek adibidez, patinetiak eta igual arrampla o gauzak era berezita antolatuta dakazue? Baditugu egokitzapen batzuk. Vale. Azten kirol elkartarekin egiten dugu lan, nik ere aurretik haiekin profesionalki egin nuen lan. Hau sortu baino lehenago, eta azkenean harreman badaukagu, eta haien bitartez, egin genuen izan zen egokitzapen batzuk atara, ez? Sortu. Eta bat daukagu bertan. Dala, olako zera bat, estruktura bat, gurpila dazkana eta barruan patina... Taka-taka hundi bat bezala, taka-taka gigante bat bezala esango genuen. Olako zeu bipedestadore bat da. Vale, ze ona. Eta horren bitartez, edo azkenan apoio fisiko edo pertsonen bitartez, ez da, azteneko langileak etortzen dira ostiraletan haien multikiroleko taldearekin, edo azteneko badauka bere skate taldea ere. Ulertzen detena da, pixkat, aritzaran burukiteu surfakin antzeko zerbait bai, sarautzen, da ume berezikin da ibiltzea, hola, eramatelu asila bereziako lagurpil. Surfean bada, gauza ere egin ditugu. Surfean bai, eta flipau ditezu jende horrek azkenian, emateu zingo zula inoiz ibili, eta de repente olatu baten ikusten dira, o patin baten gainean ikusten dira, eta azkenian zirri barra, eta horrek asko dauka erakusteko jente askori. Bai, bai. Eta, bueno, hori saiatzen ari gara pizka bat azaleratzen. Ze ona. Hau, listo. Orduan nire lehenoko profesionalidadia ikasi guan ere bai besteotan, bai sartuek bertara, eh? Bai. Nik hazikera batean psikologia ikasi nuen. Vale. Bota sakorrea tipulatxan, bai. Onontxe. Osaz, ire formakuntza psikologia izan dek, eh? Bai, hemen Donostian ikasi du. Ona. Bilbotarrak Donostia etortzituk ikastea. Armintzatarra naiz. Armintza, vale. Barkatu diak, Bueno, launak, hemen txen, lehendabiziko urratzak eman ditugu. Guantxo emango ziotorre energia pixkat. Vale. Eta hori, labanakin harrapatu larra eta bosta bertara. Dana, harrapatzeko labanakin hobeto. Hola, a ber. Oide, geho nahi erakutsi berdiak eta nik irik erakutsi berdiak. Bai, ni asko, Bueno, eta hemen lehendabiziko urratzak eman ditugu itzein, baina aurreature bai lana, tipulatxa hemen degau martxan, tipulinare bai, eta bitartian jungo da, Jesus Marina, ikusiko zuen, ze gizon eharra. Marin iraita bezala. Bai, eundoko abere dazka, eta gaur bere behiak ezagutu ditugu. Guazen area. Kaso, Jesus Marinez, Apola Basarretik, eta gaur ikusuko ditugu behiak. Ni ondala 38 urten goi aurten, hemen Basarri jaio nintzen. Eta orduako behiak ebazen guen itxin, eta geho atxatamak inda, zehata zen nintzen, da beti 38 urten beti gana ugendi egun itxin. Leheno iuki ginen, zea pintuak, esnetako. Frisonak esate jote giri, esnetakuk eta gero esnetakuk kendu, eta gero aragiteko jarri ginen. Eta dia mestizuk. Mestizoa dia, pues, batzu dia pintuan umik, bestik igual txarolesanak eta mestizu horrengatik esatea, mezklatua. Mestizua izatea, pues, gesten lanik ez, txekorra zitzeko, lan gutxileo izateatik, eta gero txekorrak izen du eta hiltzeko mateatan. Eta normalin gaina mestizuan aragilea jateko hobi esatuta. Momentutan batzuk txekorrak inda, txala esate jote batzuk txekorra, bestik ernai. Oan ikutzetxu apilin olate apilien aurrenin, da oktubren azken arte kanpun. Hemen ongeia lau batetare o bost, bai. Eta geho, barren esate jeun eguako. Hortxe bostile beteo, noviembretik, eta martxuen azken arte. Janaria, pues, hemen belarra eta mozte deu, xilokua, geho belar onduare ondu, eta geho negu noi matzea jo.
eta pentsu pixkat, eta resto pixkat, eta hola. Beti salbaxexi izateok, eskure eunero ibilizkeo, hobeto zehatzeia, otxu, baina oke bastante humilade, eunero hogi pixkat ekarri, pixkat zehatu ikutxu, zehatu laundu, hola. Egun otakasuna hori, goizin jeki, behitu hori, ondo dauden, gaxo badagon bat emato. Batez ebele egikutzetu terrenua dota, garbi ukin nahi eta joan haragila karnizin saltzen. Segun zen patzun gehiena, normalinari ematezaile. Beti ez da fijo bat ibiltzen. Bueno, Joseba, hemen galditzen nahi nebeiakin da nahi duzenean bisite etorrek. Eskarrik asko, Joseba, agur. Jesus Mari, besarka da hondi bat hemen Zukal Herrianeko talde guztian partetikan, zeatikan galtzorian zaudete eta ze ondo zaitzen dituzuen zuen animarik larrek eta basekia zahardotegi erbakakela eta oso ondo jatea gaina, oso ondo. Gonbidatuta zaudenian nasunian honea etortzeko gukin sukaldatzea. Haupa, Jesus Mari guztiak, ez da? Haupa, Jesus Mari guztiak. Bueno, gurean jarraituko dugu. Hemen inbiar deuna da, baratzuria bota, esnetan jarri mamillak, eta zuk arituak iten jungo zea, bale? Beitu, aritu egiteko... Erditik eta gero holan, ez da? Beituzak, ingo jaunaek, este kendu errodun geruzak kendu berdek puskatu gabe. Zeratikan, gero inberdituk mostu, a ber, beitu, nik ingo jaz horrela, kenduko ziot atzegaldia, eta igual, kanpoko geruzak kendu gabe, mostu itzakola, sentimetro bat gutxi gora bera. Trak. Eta gero, ite jokenaek, kanpokoak kendu, hau gaina azken nengua pixkat fibroso izatea, eta gero, hauek ja, kontuz, puskatu gabe, askatzen jutea izorrela, bale? Gero hiek irinetetik basa, eta arrautzetik, eta pregitzeko, bale? Venga, ni batzuia txikitukoet, eta hogei mamilare bai, martxan jarrikoet. Bueno, eta aldi berian, kontatu iguk zergatik handeken ona eskeita gizarteraratzeko. Bueno, eskeita, beste kirolen ba, baina zehazki zure kasuan Kirola eskeita. orokorrean, ez da? Bai. Eskeita esango nuke, garapenerako ez, umengen eta pertsonen garapenerako lagungarria dela, orokorrean, ez da? Ze, azkenean, eskeitan, patinatzen ikasteko, inberduzuna da, helburu pertsonalak ezarri eta denbora batean, lortzen joan. Disiplina bat, jarri, ezarri, ez da? Bai, pizkanaka gauza, mugimenduekin erlazionatutako gauzak, ikasten jun. Eta, bueno, hor, azkenien, horrek eskatzen duen disiplina, zuk esan duzuna, oso lagungarria da, ez da, adibidez, destrukturazio bat egon denean edo izango dana, olako helburu txikiak lortzen joatea oso estimulantea da, eta aurrera... Motibatu iteik, ez da? Eta, esango nuke ere, pertsona artean eta lagun artean sortzen den giro horretan ematea pauso horiek ondino polita badala, ez da? Gaina, guantxe esan dekena hori arrazoiakak, beti, a ber, deporte askotan, beti, lagunak gola sartzeunean, danak zoriontzen due, eta danak ez dakize, baina eskeitian bai da, feeling bat, flow bat hor, norbaitek zeo zeiteunean, o truko bat ateatzeunian, danak bolkatu itenia, ez da? Emateu, taldiak lortu dula trukua, ez da? Dano lortu da bela. Ze, askotan ez dago importa zeiten dozun, baizik eta zenbat kostatu diratzun hori itia, ez da? Eta, azkenien, ze da zaiago, ez da? Lehenengo aldian batentzat oli jaita edo... Askotan, eske olioi purtietan agartzi zait, igual ranplan gaude eta nik usten eta igual batek egiten du giro bat, baino jendia gehiago motibatzea, beste batek aereo 360 bat iten bau, baino. Zatik, ja tipo hori aereo 360 egiten aspertuta gaude ikusten, ez da? Ez alda, hori da. Hala gertatzea. Bueno, eta zuk nola bideratzen ditu, adibidez, klase bat azten da, eta nola azten dituzu klasiak, ez dakit, bentsatzen dut beroketarik berko diala, ez dakit zerre ematen dizuen garrantzi gehiago estiramentuai, edo indarrai, edo ez dakit. Saio guztiak azten gara olako izketa batekin, ez da? Batzen ditugu umeak, eta galdetzen dira guai zelan dauden, lekoten zeu zer kontetako, edo zelan doan, ez da? Eta gero, horren ostean, hor zate ditugu eskeitarekin erlazionatutako galderak moduen, bai. Bai izenak eta bai gauza, eta gero, bai, justo ointxe berbetan egon garena, ez da? Hor sartzen dugu eduki hori, nola, bai, ez? Pizkanaka ez modu zela batean, bagoaz pizkanaka sartzen. Gero horren ostean, hau boten got, ez da? Bai, gogorra horrena eta gota, eta hauke nik endugu izkiatu mendikan. Eta gero horren ostean egiten dugu berok, eta bai gaude daren artean, ez da?
eta beroketan sartzen ditugu bebai, psikomotorizitatearekin, eskeitan eskeitan mugimenduek simulatzen dauzen, olako zera dinamika sartzen dugu bai. Dinamikak eta bai. Gero ondo esan desuna, a ber, segi, barkatu, bai. Horresten egiten dugu zirkuito badala pizkatxo funtzionala, taulekaz bakarrik eskenean mugimenduak barneratuteko eta bebai da dinamiko orten danok dauz, danak ikusten, ulertzen, osea, zirkuitoa danez, hori momentua lortzen da, ez da, batek probetan da, eta beste kitxoin, eta urrengoak probeu ikusi. Bai, txandaka, eta horrena gero bestia. Eta gero bai horren osten azten gara ariket, osea, ja taldean eskeitan mugimenduen, ez da. Eta, bueno, egokitzen ditugu zelan funtzionatzen dugun helburu pertsonalekaz talde oso anitzak izan aldoguz, ez da. Bakoitza badaki ze dauen saiatzen bera. Orduen egiten duguna da espazio bat bildu, antolatu taldeak espazioen arabera, jonetan niren artean, eta azkenean hori naztuta daudela, ulertzen. Orduan, bai desgaitasuna dakatenak, bai helduak, bai ume, osea, elkarrekin daude hor. Bai, talde anitza dauzkagu. Eta gero bai bereizte ditugu igual ja nagusiak, ez da? Nagusiak bat direnak bai ja 18 urtetik gorakoak edo. Bai, beste objektibo batzukin balin badatoz. Bai, sortzi ditugu zeiterritako taldean beranduago, ez da? Ados. Gio horrezan desuna erra, aurrena itzeiten zula, eta haute zetela itzeiten pixkat eskeiteko jerga o izkera, ez da? Beste hizkuntza bat ikasi behar da, ez da? Gauzen izenak, bai, inglesez dira. Belauntzian balin bazaude hor dauden bezala ez dakizen batiz, eskeitian ebai, knowlis, knowskis, knows, teir, a ber, kontatu pixka hemen, nire mareatu iten naiz. Guztiz, dana dauka izena, ia danak dauka izena, eta inglesez diraz, gauzak ez da, eta, bueno, azkenian, errestu egiten dago, bai, ez? Klaseak eta errestu egiten dauz, azkenean, ez bauz azaldu behar zer dan gauza bakoitza, ez? Egia esan gaina, leno nik nekin, green, no, eskaitian green deitzen zaio behitu erakotzen goizuet, Bai. Nik gehatu nintzen, arrantzan bezala nik gehatu nintzen amua, pita eta kainabera, eta guain hollow, flosson, flinching, hainbeste egit daude, eta eskaitian nik gelditzen. Green, da, igotzen nian, eta green dau, ito green dau. Slide? Slide. Hola. Pan, slide. Gero, rock and roll, no? Atzaka etorri. 180 rock and roll, no? 180 rock and roll. Zeo zeba dakit, Zeo zeba dakit. Asko dakizu, baina gero, nola dia beste horiek bueltak aibiltzen dianak eta gero gaur egun, ikusten duzu txapelketa bat, eta truko baten iteitue bost. No, truko baten iteitue bost. Indu, jaldi, fonsin, jalsin, eta ez dakize. Backside, tania, kamara lentan ikusi behar da, ondo ikusteko segertatzen da, ez da? Ikusi dituzu mundu mailako txapelketa, ikusi ditun aurten emakumianak ikaragarriak iruditzen zaiten. Bermeok eneska batek irabazi du. Hori da, gaina euskalduna zeon, eta horre honitzen ikusten, eta ikaragarri da eskeitazen bat evoluzionatu dan. Mordo bat. Benetan. Mordo bat. Bueno, lagunak, nola zoaz horrekin? Hau, holantxe ez? Horre emango izutena da, bola handi bat, eta ingokena da bertan jarri, irina botako dugu bertara, eta arituak berta botako dituzu. Vale? Eta hola ja esetasuna hartzen kentzen jungo zaie. Perfecto. Eta, bueno, hau guztian artean, erakunde desberdinak inibiltzen zera lanian eba, ez da? Bai, azkenean, bai eskolekin egiten dugu lan, bai gorputz hezkuntzan barneratzen eskeita eta bai eskolaz kanpokoak ere eramaten. Haien eskolaz kanpoko, eskeiteko eskolaz kanpokoak eramaten. Adibidez Gatikako eskolan edo Bustirako eskolan. Eta bestalde bai egiten dugu Gorozikako barnetegiarekin lan, haien bitartez saiatzen ari gara eskeiteko programa, astero etortzen zaigu talde desberdin bat, eta saiatzen ari gara Euskal Girotxe barnetegia da, ezta? Eta ikusiko dugu biharamunean, adibidez, eskola kiroletan eskeita? Guztiz. Bai, Bai, hori saiatzen ari gara ere, Ze ona. Euskal Federazioen rekin elkarlanea, eta bueno, Euskal Herrian zehar dauden eskola desberdinekin elkarlanea, eta ateratzen ari den zerbait da. Eta oso interesgarri horitzen zaitegia. Zanku adibidez, guandala 8 bat urte olare zarautzan hasizian surfaiten, eta egia zan, txundigarria zan, porque gu txikitan ezautzen genuen, inbertzen nun, o atletismo, o
saskibaloia, eskubaloia o futbola. Eta hor gehatzen zen. Eta guain ikusten da nola gaztetxo aldrebes etorten dian pixka bat, surfitea, etorten baita bai eskalatzea, eta ez dakit, gauza mordoba daude, danak eharrak dira, eta gila esan ez geha gelditu betiko lau hoiekin, ez da? Guztiz. Dudi gabe. Eta, bueno, bestalde esaten nahi nintzen bezala, hori, Gorosikako barnetegiarekin egiten nahi garen, izaten da, euskara girotu, ez da? Bai. Euskal Herrian zeharreko institutu eta eskola desberdinetako taldea joaten dira Gorosikara, eta bertatik etortzen zaizkigu astero gurera eskeitan ikastera, eta horren bitartez euskerari bizkatzu bat kaina emotera, bai. Ze ona. Gero aztenekin egiten dugu lan, eta baita abnabirekin egin dugu lan. Eta Julen, azten eta abnabi zer dia zehazki? Direz gobernuzko poko erakundak, eta erakundea direz, azten konkretuki da kirol egokituan zentratzen eta inklusiban zentratzen den elkarte bat, Bizkaian egiten dutela lan, eta gero abnabi da Bizkaiko autismo duten pertsonen elkartea. Eta, bueno, haiek ere badituzte aizialdi eta kirol programak, eta, bueno, hor bagoaz barneratzen gitzinaka eskeita. Bai. Bueno, arituak, ezin hobe, hor ingokena gero arrautza irabiatuko dugu, arrautzatik pasako dugu, apurtu dianaku jango izkia, hoi lasaiana, etzioko idean, onak egon goituke da. Eta hemen niber dauna da, ikusi zu, indetena da iragatzi. Zergatik, hemen dago tipulina eta batzu ja, bainola kendu indiot koipe pixkat, koipe hori bestela gero xerran barruan ez da dena ondo elkartzen, ingo deuna gero hemen arrautza, hogima mila eta haus, bueno, ingo dugu, gero ez, guantxe elkartuko dena. Atako jatau, hemen dikan. Eta, bueno, Julen, hiri eskeitak zematik, bukatuek hori, no? Esku garritu nadak guain, hori horrutzi, esku garritu, oidek. Hiri zerrematik eskeitak, zerremandik? Nik azkenian bizitza erdia baino gehiago daroat patinetan. Orduan, nire gizarteratzen eta 12 urte gazazin nintzen ez, izan da jolas bat edo ondala txikitatik. Eta 12 urtekin azitzan, Bai. Guain ematu berandu dala, 12 urte. Bai, oin 26 askat. Baina nahi ezan, que guain ematu umiak hasi berdulela 6 urtekin, ez da? Bai. Goize izan zen gauza bat, deskubritu nebala, nire lagunekaz, nire kabuz, eta mon zidala piat, bizipen, izateko aukera, zago. Naz pia lekutara, ziren ezagutu dut pia pertsona, naz... Bai txapelketetan eta bai txapelketatik kanpo. Ezagutzera, ez? Eramaten zaituna da padina da ezagutzera beste gauzak. Guk ere bai eskeitakin ibiltze ginen, gogoratzen naiz, txikila ginen nian ninekan bi lagun, Nakor Marquez, hemen ezagutuko zuez, konkiz irabazizuna, eta gero Jon Titores, beste lagun bat, behaiek ibiltze zian roller zan. Eta nire skeitan, eta gero Snakean ibiltzen zan nire, Snake abak izu zindan, patinetia hola zugia, Snake da zugeba bezala. Eta kiztona zan zeratik, azte burua, zein godeu. Eta jute ginean, getxoa, ojungo geha, biarritzea, trena hartu, launakin jun, merendola egin, esan kiston planazua. Azkenean zan aitzaki bat jutia rampla batea. Eta hori ez aldatu. Hori momentuz horrela bizi dut. Azkenean. Ze ona. Eta mandita aukera hori, eskituko ikusteko, pila bat. Eta adibidez, gero txapelketa aldetik eta lehiaketak eta hola egin ditu zure bai, edo? Bai, nire egunien, gero despera nintzen pizkatzu bet, baina gaude pizka eta harremanetan mundu horrekin ere, egiten dugu lan basketin fundazioarekin, eta haiek lantzen dute goi errendimenduko kirola. Eta azkenan kontatzen dute geurekin, streeteko bi neska daude rankinean, munduko rankinean, eta haiekin biltzeko, bai, ungara hori egiten. Eta azkenean lagunak eta badaude ere txapelketan sartuta. Pizka kontaktua daukagu mundu horrekin, baina nik pertsonalki orain nahiago beste gauza batzu. Ire alde ibili. Beitu lagunak, hemen esango zuen, hau pixkan arrazkeria izatea, baina eskuakin sartu, eta eskuakin nazten badeudana, hobeto gelditukoa. Eta nik truko bat esango zu, betu. Hemen aldeu pala sartu eta eman da gero baria, baina eskua sartu. Eskuakin honena. Eskuakin honena, eta inberezu, zanpatu, eta ikustezu nola teatzean bihatzetatik. Hor azten da danan azten. Hola iten deu, eta denan azten jute geha. Zanpatu eta beha ateatu berdue, bihaztartetatik. Hola ematen dio, ematen jo, vuelta de xente. Eta hau, iten deunian, guain dago, pixkat epela, zehatikan. Tipulina guantxe egozi deulako, hemen kanpoan euki deulako. Eta ordun, epela da honian, nahiko biguña egotea. Eta askotan segertatzea, biguña gila dago. Botako joto gixetua,
Eta azkenean, hainbeste hori xetu botatzezuna, gero xamurtasun dana bertan bera gelditzea. Orduan, zer da garrantzitsua? Bota pixkat, xamurra da olako, bale? Hau ikusezu, hola, lau vuelta manda, ja nastuta dakat bikain. Ite diot, hori xetu pixka bakarrikan bota. Pixka botako jot, nastukoet, eta hau dena, gogorrago gelditzeko, ozgailuan sartukoet. Eta ostutzean ian, nola barazkik ostuiten dian, aragila ostuitean, ja hotzago gelditzea eta kompaktu gelditzea. Eta gero, erresago iten dugu xerrak, pasatzen ditugu sartaietikan, eta barruan xamurrago geldituko. Vale? Bueno, eta hau esan da, bagoaz beste reporte bat ikustea, hoz? Ba, zehazki jungo gea, Florida arategira, Gasteizen dao, eta gaurkuan, zehose gixatu egin du. Kusiko zehose gauza jarra. Kaixo, Joseba! Bueno, platoan oso ondo pasa genuen, eta gaur hemen Florida merkatuan gaude, eta gure sukalde proiektua buruz hitz egingo dizuegu. Merkatu Floridan fruteria den da, arraindegia, okindegia eta arategia dazkagu. Baina gaur gure sukaldean zentratuko gara. Sukaldearen proiektua orain dela 10 bat urte hasi ginen, eta eguneroko menuak egiten ditugu. Eguneroko menuan dazkagu 3 lehenengo eta 3 bigarren. Gero baita daukagu postria. Eta eguneroko bezeroei bidaltzen diegu papertxo baten, eta baita gure Facebookean argitaratzen ditugu. Gure eguneroko menua 2 eratara eskuratu aldezute. Bat ona bertara etortzen, eta beste bat da guri deitzen, eta gu zuetzetara eramango dizuegu. Eta gero egiten ditugu espezialitateak. Etxean eukitzeko eta hilabeteak irantzen dituztenak. Proiektua ikusi dezute, eta orain jungo gara sukaldera bustan bat egitea. Hemen Javi gure sukaldaria dakagu. Kaixo. Da bera, bustana saltzan prestatuko digu. Orain hasiko gara bustanarekin. Lehenik eta behin, gure saltza prestatu dugu bertoko produktuekin. Adibidez, porruak Nafarroatik ekartzen ditugu, azanariak Zambranatik. Orain falta zaigu, gure bustana, gatza eta piper beltzakin pixka mazeratzea eta sartaginean seiatzea. Honetaz aparte, gauza asko egiten ditugu, adibidez txerri edo behi masaiak, txipirioiak bere tintan, baita Tolosako babarrunak. Horiek esate bateako, baina askoz gehiago egiten ditugu. Bi prozesu hauek bukatzean, orain falta zaiguna da dena bateratzea, eta labean pixkanaka egiten geratuko da gau guztian. Eguneroko menuan, batzutan bezeroak dira nagusiagoak, baina baita etortzen dira gazte asko. Eta gero, gure espezialitateak baita gazte asko eramaten dituzte, hau ez daukalako lanik ez da ezer. Hau bakarrik, izozgailutik atera, neberatik atera, ireki, berotu eta listo. Eta labetik ateratzerakoan, ja, gure platarra prestauta daukagu. Gure bustana bukauta daukagu ja, ni hemen nire aita eta Javirekin geldituko naiz. Eta zuek, nahi zutenian platerren bat probatu, etorri Florida merkatua. Eskerrik asko! Agur! Aupa, familia, oidegoi bustana, ze itxura, gixau oiek, ama, egia zan gaur egun gaina jendia gain gutxi gixatze betxian, holako jendia bihar deu. Mila esker, eta urrenare presbaldi mazabete etortzeko, gu hemen jarraituko deu. Besarka da handi bat, eta gurian jarraituko deu. Indeuna da hemen tipula regitzeko, olilua berotzen jarri. Vale, eta in behar deuna da, tipula horiek arrautzetik pasa, eta gero txitxirio irinetik. Orduan, helduzak, bertan bota bi arrautza, heldu sardezka, eta ondo irabiatu, bale? Eta gero jarreko izutena da, igual erresago ibiltzeko, hor ontzi txiki hori dakau, hemen jarreko deu. Eta jungo zeana da, ja, arituak.
arrautzetik pasa, Behin arrotzetik paseta, hortik paseta. gero horrela pasatzen, da gero pregitu ingo izki jau. Oso ondo. Botako diuna da gatza pixkat, arrautzea, vale? Eta baita ere txitxillo irina. Horrea, xoxito ez gaituk ibiliko, no? Ez, da. Egurra. Eta baita ere piperrautza bota jok, txitxirio irinetara, vale? Itzel. Vale, hoi alde batetikan, eta nik aragila sartuet ozgailuan, ateako deu, eta hasiko nahi xerratxuak prestatzen. Xerra hauek, ez dia oso finak inbiar, potoltxuak inbiar dia. Zain xamurra da, gio bestela desein iten dia sartaian. Orduan utziko ditugu, zu badakizu truko hau, petitak, eh? Honi botako Julen, honi? Bai, bote jo korri. Ik baldakik hau, Julen, beizak, Nik zenmia igadetzeo. Zer da bazkaltzeko? Almondigak. Joder, almondigak zai gustatzen. Pues filete ruso. Ez gustatu altzei trukua, Bai. Da jain da zega filetia, ikuste? Kejeta madirez. Errusiar xerra. Ai, ama. Eta hemendik pasako deu, gio hemendikan, eta jarriko ditugu gero hemen, regitzet. Bueno, ja txoak jakin dakeo, eskua garbitu behar ditut, Vale? Bueno, jarraitu berdia kontatzen, Julen. Zenba gauza, zehose utzi aldeu txintxilikan hor, dai bai zuen gune hortan ite zuena. Ezkenien, justo psikologia hasi baino lehen hau, neu hasi nintzen bai skate ikastaroak emoten, eure kontu ez. Zazpe mesortzi urtegaz, Vale. eta hasi nintzen skate ikastaroak emoten. Eta ja, skate ikastaroetan ikusten neban zelan. Osa, ikusten neban, zeo zer, zeokoela patinak, eta beste kirolak bai, ez da? Umeengan eragin positiboa sortzen dauena. Eta, bueno, hor, hasi nintzen, hemen jauna etor nintzen, hasi nintzen fakultadeko jendeagaz hitz egiten, irakaslekin hitz egiten, batzuk ematen zidaten bola gehiago, beste batzuk gutxiago, planteatzen, ez? Zelan igual, neuri gustetzen edazten jolasa edo jardueraren bitartez, zelan eraiki daitezkeen eskuartze psikosozialeko programak, ezta? Eta hor, hasi nintzen, hor interesa jartzen. Horren harin egin nituen pare bat bidai, ezagutu nituen proiektu ezberdinak munduan zehar, adibidez, Etiopian egon nintzen bai Palestinan, Argentinan, eta bueno, eta azkenan juntzen pasatzen denbora, eta ban egin duan gauza txikiak egiten, ez? Erakundekin eta horrela lanean, eta lan. Eta horren ostean, hasi nintzen aztenen lanean. Osa, ben graduatu egin eban gradu mailako lana bebai horrekin erlazionatuta, ez? Hemen Donostian izan nuen irakasle batei esker, ze berak ikusi zion zentzua ere, osa, akademikoa, zentzua akademikoa gaiari. Eta, bueno, horrek motivatu ninduen jarraitzeko aurrera, horren ari hasi nintzen aztenekin lanean skate eskola inklusiboa sortzen, 2 urtetan egin genuen talde supermajoa, eta erabaki nuen masterra egitea Gasteizen, kirolen zientzien ikerketan. Eta masterra egiten nintzen bitartean, egon nintzen gobernuzkan poko erakunde batekin lanean ditzen dela skateista eta internazionala da. Horiek direk izan ziren lehengoak biltzen skatea, skateboardinga eta hezkuntza. Eta sortu zituzten eskolak Afganistanen, Surafrikan eta Kambodia. Oin aldatu dabe haien lan egiteko modua handagoen egoeragatik, baina, bueno, direz erreferentzia bat. Eta, bueno, horrez izan eman esperientzien, bueno, ja, hasi nintzen etxean pizka bat atentzioa deitzen, ez? Zezuk imaginatu, bukatzen duzu karrera eta zeude esaten, ez? Nik egin gut lan honekin, tal. Eta, bueno, azkenan da, maian lantzen den zerbait, ez? A ber, ume hau zer da bilen, bere zerarekin egiten. Eta, bueno, neure sorte izan eman, azkenan neure etxean ulertu izan da, eta are gehiago, ez? Karo, neure lenguzi eta lenguzinek ja ikusi zuten ze baina bilela enredatzen, eta azkenean haiek eman zidaten aukera fizikoa ez egiteko hori. Horren ostean, baina ja pauso horiek behin eman da, ezta? Ze ona. Eta, bueno, momentu horretan abisatu nuen Jon, ia egur bat jarri baino lehenago abisatu nuen Jon, ja, bera delako ere gizarte zitzailea, eta orduan... elkartu zinaten... Kuadriakoak gara, bueno, eta ja badara magu bi urte buru belarri elkarrekin lanean egunero.
Ze hona, eta bueno, jendia, horrea, esan dezu, bota pixkatan batzuk horre irinik. Ingo ditu batzuk eta gero... Bai, oidek. Pixkatan loko, Bai, lasai, ala loko. Ondo, oidek bildu, bestelak etxekin monton pekatu ingo zaizkiu. Eta adibidez, nastetaz dutan da eukituzue udalekutsuak eta bezala, udane bai eukituzue talde berezik eta hola? Bai, ezkenean, umiek eskolan jaia deko dienean. Udalekuak esaten dian, izaten ditugu kanpamenduak. Eta hori egiten dugu lan goizez. Egoten gara goizaldean eta hori asko gustatzen zaigu egitea. Ze ordu gehiago ditugu kontaktuan umeekin eta ordu betetxo bat ajun, eta horreteaiz eta denboa desente. Eta hor bai egin alduzu pizka bat. Bai, eta hori egiten dugu eta... Tope sekandik, Bueno, ondo pringadotes eskuek. Garbitu eskua nagazu errazkan. Eta hoik ikusiko zu, tita egiten dia, kanpotik urruskari eta barrutik xamurra geldituko zaizkigu. Beitu, tita batian. Venga, hauek botatzen jungo naiz. Eta, zergatik Gernikan? Zun esan dezu lehen etzeala Gernikarra? Ez, armintzetarra naz. Baina, bueno, nebre lenguizinetako bat bada Gernikarra eta nebre izeko eta osaba bai bizi direz bertan. Eta haiek hasi ziren komentatzen hori gertzen zutela falta bat, ez egitezkola baten falta bat ez egoelako momentuaren ez egoelako holako zeuset, eta bueno, azkenean zen leku bat inorez egoela, ez da? Ze Bizkaian zehar badaude. Badaude, baina gune hortan zan leku apropos bat, ez da? Hortan sartu baino lehen bebaiik eskeitik esak ematen dituen berangon uka deitzen den beste eskeipar batean. Super gustarago nintzela bertan, eta horren azkenean bilatu behar duzu leku bat, pizka bat, hori ez. Bai, esaten dana, merkatua ikusi zer dagoen, ze biharra dagoen, da nun bihar da. Azken finean hori da, gizarte lan egiten dugu, baina azkenean eskola bat gara, eta mantendu behar gara eskola bat bezala, orduan pentsatu behar da pizka bat ere horretan. Eta hori adibidez, udaran sasoi hona da taldeketa egoteko, o udaran pixkat gimnasiotan da bezala jendia despistatu itea, o udako deporte bat izaten bezala, Udalekuak izaten ditugu, eta udalekuek... Hortan dedikate zeate. Bai, goizetan, eta egia da, eguraldi honarekin, ez da, ateratzen zaizula pixka jotea kanpora, baina, bueno, azkenean, gustatzen saionari, berak dauka bere ordutxoa, eta klasetara jarrezen dute etortzen. I, Julen, ema joko nahi, hauek hain, pixkanaka bota lau eta gero lau batea, bale? Eta ni bitartean xerrak ja martxan jarriko ditut, hemen ja sartaia berututa da gaula, eta hau, ez da oso fuerte inbiar, Atara azkar, ez da? Bai, zeratik olioa tope da gau, ez badego azkarrateatzen erringo zaizkigu. Eta, barrutikan kurruskari eta kanpatik, bai, bale, xerrantzako hau listo. Eta hemendik aurrea, ze asmo dakazue eskolakin, adibidez? Goekin jarraitza eta pausak emoten jarraitza, ezkeren gure helburu argi daukagu ez, dala eskeitaren bitartez garapena sustatzea eta gogoa ditugu elkarlanen ibiltzeko beste, alik eta erakunde gehienekin, edo zein animatzen bada, super bilatuak dira azkenean. Azkenean gu boldatzen gara, erakunde ezberdinen beharretara, egin aldugu lan gorputz hezkuntza saiekin, eskolaz kanpokak ataratzen dituzten guraso elkarteekin, edo izango dana. Gizarte sektoreko edo zein elkartekin. Eta nola elkarten dira zuen gana? Igual, bai jarri behar da zare sozialetan, webgunea daukagu. Webgunea, o nola kontaktatu behar da zuen gana iristeko? Badaukagu webgunea, badaukagu Instagram kontua, badaukagu Facebook kontua, LinkedIn, eta TikTok ere. Azkenean saritan badaude. Baina bai, e-mail edo telefono bitartez errez. Hauek nahiko, ez da? Gazta hau pixate peldu, oiek listo dazkau, kiston pintak atea du, Kistonak inditu, kistonak. Ingo tiotena da niga hemen guain, xerra nahi huelta eman, eta xerra eta aragila eta almondiga bakizue. Batzu gehiago inda, beste gutxo inda, hau, bakoitzak bere kontura. Ni pixkat xamurra utziko ez barrutikan, eta gehiago inda gustatzen joan, denbora gehiago euki, bale? Bale, hau laxe. Eta ingo deuna da, hau dena txukundu, eta guantxe plateratuko deu, no? Ederto. Ota bostekua. Only batin behar dugu, Bai, only bat, guantxe ingo, eta ez moitu hortikan, Venga. Bueno, launak, dena prest, txukun, eta... Belaunak eta berotu ditut, guantxe, only jaiteko, Bueno, jarriko da hemen. Xerra, errusiarra,
Buah, ze gauza hona da nau, Kisto itxura, Buah, dik hau, xamurra, goxua, eta famili guztian zako. Hortzik ez da kantantzak hori balio, main xamurra ziok. Bueno, hemen jarriko jaten ari guain. Hemen inditugun kalamariak, tiala kalamariak, tipula, eta gero hemen, kasta urdinak indiaun saltza. Earra indio. Bat, bi, bueno, erakutsiak truko bat, Julen, ekarri zapatinetia, a ver, truko bat. Oli batin, Only bat ingo jau, esan dia hori ningo jaula, eta ez dia gutxi hori ingo. Only bat gutxienez, eta berra hortzakin iristen gehan etxea. Honegazin olia. Horrekin, a ver, trukua. Horako itxura. A ver, A ver, zailatu indiar naiz, Imini atzeko punta ondo. Atzeko punta de lekuan, Eta aurreko- hau agazko moitzek, Igual, guzu bestea? Zailatuko nago, ba. Hori majo izan da. Hori izan da. Ordu asko, etxe azpilan, etxean pantaiak ikusten ez, etxe azpilan, ez aldala. Jolasten, agur, Hori da, ondo, agur. Apa, Julen.